Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak. Arratsaldeon ongi etorriak hemen gelan zaudetenoi eta ongi etorriak baita ere hor sarean jarraitzen den zaudeten guztioi ere. Gaurko hitzaldi hau Txillida eta Oteizaren erakusketarekin lotuta dagoen jarduera bada, azken hitzaldia izango da. Erakusketa honek lehenengoz eskultore bi hauen obrak elkarrekin dialogoan aurkezten ditu. Bi eskultoreak oso esanguratsuak dira, maila internazionaleko eskultoreak direla badakigu, baina hala ere oso errotuta daude gure kulturan. Euskal kulturan oso errotuta daude, oso ezagunak egiten zaizkigu haien obrak, eta guretzako aukera paregabea da Santelmon eukitzea, eta oso pozik gaude. Uda osoan zehar, ikusteko aukera izango duzue, eta ikusterik izan ez baduzue, gomendatzen dizuet, erabat gomendagarria dalako. Eta ilusio handiz aurkezten dugu gaurko hitzaldi hau. Angel Lertxundi daukagu gurean, eta benetan ohore bada guretzako, gure gonbitea onartu izana. Berak, emango digun hitzaldi hau, hitzaldi honek bukatu egingo du hitzaldi zikloa, erakusketaren hitzaldi zikloa, azken emanaldia izango da, eta bere izenburua Oteiza eta Txillida herri baten bidegurutzean da. Guk bere gonbitea luzatu genionean, bere begirada nahi genuen. Bere begirada sasoi horretan, bai 50-60 hamarkadan, beranduago ere, Euskal Herria eta Euskal kultura borborrean zegoelako eta gauza asko gertatzen zirelako. Eta erabateko askatasuna eman diogu Angeleri bere irakurketa pertsonala egiteko. Oso zaila da, ez da bat ere errezan niretzako Angel bezalako figura bat aurkeztea. Badakit danontzako ezaguna dela, baina idazle oparoa, esparru ezberdinetan aritu izan dana, genero ezberdinetan, haur literaturan, baina saiakeran eta hausnarketak arloan ere bai, saritua, oso saritua, kulturre ekintzan ere aritu izan dana, zinema gintzan aritu izan da, artearekiko interes handia duena, artea, komentatzen zidan orain duela gutxi, artea ere iturri moduan, eta artearen inguruan sortzen diren hausnarketak beretzako oso interesgarriak direla gero bere sorkuntza literarioan sartzeko. Eta hori ere oso begirada interesgarria da guretzako. Konprometitua, euskaltzalea noski, euskaltzaina, baina horrez gain konprometitua edapenarekin kazetaritzan ere lan ikaragarri egin duena, eta horrez gain irakaskuntzarekin ere konprometitua. Intelektuala, eta guretzako oso berezia guk ere aholkulari moduan izan dugulako museoan, hemen danok museoari buelta eman nahi genionean eta ez geneukanean oso argi zelan izan Euskal Gizartearen museo berri hori sortzen ari ginen hori, horretan Angel izan genduen parte, eta asko eskertzen diogu bere lana orduan, eta nik uste dut gizarte moduan ere asko eskertu behar diogula bere lana idazle moduan, pentsalari moduan, eta kulturgile moduan. Guretzako erreferente bada, eta gero ja maila pertsonalean utzi da zuen niretzako ere bai. Ni berarekin hasi naiz eta bere ipuinak irakurtzen eta bere lanak ere txikitandik ezagutu izan ditut eta oso pozgarria da hemen eukitzea. Ez dakit, hasieran esan dizuet, ez zela niretzako bat ere erreza aurkezpena egitea, Angel Lertxundi bezalako figura bat aurkeztea, baina saiatu naiz labur-labur olako pertsona bat aurkezten, naiz eta jakin badakidan guztiok ondo baino eta ezagutzen dugula. Berari utziko diot hitzak, berak bere hizketaldia egingo du, eta gero hitzentzako galderak egiteko tartetxo bat izango dugu. Kontutan izan mesedez, galderak mikrofonarekin egin beharko dituzuela, bestela streamingak ez dituelako grabatuko. Eskerrik asko. Arratsaldeon, mila esker, egiten duen giro apartarekin hemen elkartzeagatik. Eta,
Agurtzenek eskini zidanean hitzaldi hau emateko aukera, ni orduntxe, egun pare bat, 3 bat egun, entregatu berri nintzen azkeneko lan handia eman didan, azkeneko liburua argitaletxera. Eta nengoen, año sabatiko edo kinkenio sabatiko bat hartzeko amorratzen. Eta eskintza egin zidanean, hasiera batean nire zalantza izan nuen, bantxa irten naiz zera hortatik, denbora asko eraman didan lan hortatik, eta nola sartuko naiz oain hitzaldi horrekin gainera, konturatzen nintzen hasiera-hasieratik hitzaldiak berez jabazuela sakontasun handi bat, ja planteamendu hutsarekin zertaz hitz egin behar nuen. Baina oso azkar eman nion buelta. Ja horrelako pagotxak, horrelako aukerak gutxi izango dituk. Eta zergatik ez, nik ezagutu nituen garaiko gora bera horietaz, bertan dagoen erakusketa 50ko hamarkada eta 60ko hamarkadari buruzko lanekin dago, eta orduan baita ere hamarkada horietan ni ari nintzen nolabait 60koan bereziki literaturaren munduan pixkanaka nire pausoak ematen. Eta noski nire pausoak ematen eta Oteizaren eta Txilidaren eraginak ere bizitzen. Eta orduan pentsatu nuen niretzat ere aberasgarri izango litzatekeela, nahiz eta hitzaldian horrelakoak ez diren agertuko askorik, aberasgarria zela baita ere personalki pixka bat garaiarri begiradatxo bat ematea. Eta horrela, esan nion, uste dut urrungo egunean, edo esan niola baiezkoa zerari, hitzaldiari, eta, iritsi da, 7, hasieran jarri genuen eguna, adostu genuen eguna, eta hasi egin gure naiz hitzaldiarekin berez. Stendhalek dio, bere oroitzapen liburu batean, nire asmoak ez da gauzak zer diren esatea, gauzek eragiten didaten zirrara kontatzea baizik. Ni ez naiz artean aditua eta nire gaurko egitekoa ez da Oteizaren eta Txilidaren obrek nire eragindako zirrarez jardutea, zer asko sakondu beharko nuke, esplikatzeko, nik jaso ditudan zirrarak esplikatzeko, asko aztertu beharko nuke obra bera. Eta zergatik eragin didaten zirrara. Ni 50ko eta 60ko hamarkadetan Euskal Herriak bizitako bidegurutze kulturalaz eta bi artistek euskal giroan izan zuten eraginaz eta rolaz mintzatuko naiz. Bereziki, literaturaren eta euskal kulturaren leiotik. Eta hasi beharra daukat, derrigorrean, gerra osteko kalbarioaz mintzatuz. Gerraren bukaerak, deskalabru sozial eta espirituala ekarri zituen, beldurrak barreiatuz, gerra garaian barreiatuzan gainera, gizartearen bazter guztietara. Salvatore Mitxelenak, Jesusen kalbarioarekin konparatu zuen Euskal Herriaren egoera. Arantzazura egiten ziren erromesaldiek, asko zuten galtzaileen minetik eta kontsolamenduaren premiatik. Oteizak Arantzazuko lanari ekin zionean, Orioko arrantzale erromesak omen zituen buruan. Basilikako frisoan 14 apostolu, traineruetako 14 arraunlari. Arrantzaldea baino gorago, frisoaren erdi-erdian pietatea. Agur, ama, maite, euskal kanta tradizionaleke itxasoko izarra. Basilikako sarreran, Txilidaren burdinazko ate sendoak, txapa-txaparen gainean osatutako kolaz geometrikoak, tarteka euskal elementu etnografiko sotilak integratuz.
Fedearen atea da, gerrak abaidutako herriak atearen beste aldean bilatu nahi du kontsolamendua. Sainz de Uiza eta Luis Laorga arkitektoek aizkorriko harri eta zementuekin eraikiko dute basilika. Lucio Muñoz pintoreak inguruko mendietako harrizko horma plaka irregularak ditu gogoan erretaula egiteko. Ikusten balme dezute Arantzazura igotzen zeratenean eta bidean zoaztela paretetan dauden lorsake bezalako zerak, paetak, eta gero konparatzen baldema dezute aldarearekin, ikusiko dituzute antzak. Ez da erreferentzia etnografikori falta. Ez da falta sintoniarik ere inguruko naturarekin. Basilikarako pentsatu dituzten lanak urruti daude arte erlijioso tradizionaletik. Oso hurbil espiritu berritzaile batetik. Eliza agintariak ordea, obrak geldiarazeko dituzte. Berezeki, desegokia iritzi diote Frisoko proiektuari. Oteizaren apostoluak, 10 urtez egongo dira Arantzazuko errepide bazter batean etzan da, gauzak ezaguna dira, ez nahi luzatuko, ez polemikaz, ez da debekuak eragindako frustrazioz ere. Debekuen gainetik, kontu bat, izkutuago, isiliago bat, da ziurra eta azpimarratu nahi nukeena. Artisten zena, naiz eta garaiko hemengo elizak debekatu, artisten zena zuzen dabil garaiko zeinuekin. Joan 23ak, Aita Santuak, hain estimatua zuen isegnik ditenpi espresioarekin. Garaiaren zeinuak. Garaiaren zeinuak betetzen ari zirenak, eskultoriak ziren eta ez gotzaina. Oteizak, txilidak eta gainerako artistek bilatzen duten arte erlijiosoaren berrikuntzak, oharkabean gertakari historiko importante bat dute anuntzio. Aita Santuak konbokatutako kontzilioa. Elizak, horrekin hasten da 50. hamarkada, eta horrekin hasten da baita ere, gerra osteko gure historia importantearen zati hori. Elizak eguneratu egin nahi du, garai berrietara egokitu. Kontzilioak darabilen izkera, irekitzen hasi da, bilgarria izan nahi du. Pekatua baino gehiago aipatzen du gerrazia, zigorra baino maizago askatasuna. Latinaren ordez, liturgia osoa hizkuntza autoktonetan zelebratzeko erabakia berriz, oso da importantia euskararentzat. Liturgiak estatu hizkuntzen pare konsideratuko ditu hizkuntza autoktono deituak ere. Nafarroako Juana de Albreten garaitik, lehen dabizteko aldia da, ni gogoratzen dudala, horrelako onarpen instituzional bakar bat ezagutzen duela euskarak. Oteizak, latinari buruz esandakoa desagertuko da Elizatik. El latín, zioen, el latín es un lenguaje de ocultación y proyecta la impresión de misterio por incomprensión. Jendeak ulertzen ez zuelako latina. Eta horrek misterio handia du nunbait. Sekularizazioaren aizetea, beste fenomeno importante bat garai hortakoa. Kontzilioak Elizaren ateak zabaldu zizkion aire berriari, baina aldi berean, erlijioa atzean usteko aukera eman zion, fedeak interesi pizten ez zion jende askori, eta batez ere, erlijioa itogarria zitzaion fede gabeari. Ordu arte, eguneroko bizitzaren zirrikito guztiak kontrolatzen zituen errealitate bazen Eliza. 10 ilun baten saregile. Atmosfera endogamiko hartan, fedegabea anonimotasunaren armairuan bizi zen. Ia ustekabean, gerra osteko gizartea liberago sentitzen hasi zen erlijiori dagokionean. Sekularizazioa deitzen diogu. Oteiza,
oso kritikoa zen erlijioarekin baino, Elizaren utzikeria kultural eta artistikoarekin, eta behin eta berriro hitz egingo du horretaz. Txilida berriz, beti lotu zuen bere lan artistikoa fedearekin. Bulkada espirituala aitortzen dio Txilidak bere obrari. Espiritualtasun sakoneko obra dira bienak. Bataren zein bestaren lanak ezin dira ulertu garaiko testu inguru erlijiosorik gabe. Han txertatuak daude. Artisten hastapenetako portretak edo erretratuak. Txikitako zein gaztetako momentu personal anonimo eta apal askoren ondorio omen da zen artistikoa, bokazioa deitzen den elementu hori. Oteizaren aitonak, sarri eramaten du biloba Orioko hondartzara eta umea han dauden hondartzulo handietako batean etzaten da. Zerua beste deus ikusten ez duelarik bertatik. Era un viaje desde la nada, a la nada del cielo en la que penetraba. Horra, Oteizaren txikitako lehen percepzioa, zertaz eta hutsaz. Nondik eta kaxa metafisiko bat bezalako zulo batik. Ona Txilida gaztetan. Distantziak neurtzen ari da bere gorputzaren eta porteriako zutoinen artean. Belarretan zuriz markatutako lineatik aurrera eta atzera egiten du. Aurrera eta ezker eskuin begira beti. Harako distantziak neurtzen ditu mentalki. Penalti puntura begira orain, buru gaineko langara eta ezker eskuineko zutoinetara gero. Zutoinek eta penalti puntuak triangelu bat. Ondo aztertu ditu atotxako lokatz zokorren formak ere, baloiaren bote txarrak kalkulatzeko. Supituan, txistu soinu baten oskia, penaltia. Atezainak, guanteak igurtzi ditu elkarren kontra. Salto txiki azkarrak, bihotz zaupaden erritmoan. Dena neurtu nahi, dena espazioan kokatu. Atezainaren larria penalti jaurtiketan. Horixe da, Txilida sentitzen eta neurtzen ari dena, Peter Hankek bere novela ezagunari izen hori bera eman baino 20 urte lehenago. El presente como el pasado, recuerdos del futuro. Idatzeko du Txilidak, eszenatik, deskribatu dudan, edo asmatu dudan eszena horretatik, 31 urtera. Bitxiak benetan, zen artistikoaren, bokazioare deitzen dugunaren, lehen arrastoak bai kaso batean eta bai bestean. Eskultoraren eskuak. Eskultorea. Hiztegietako definizioaren arabera, eskuekin naturako gaiei, harriari, egurrari, burdinari, forma, volumena ematen dien artista. Eskultorek eskuak behar dituzte. Lanerako, eta horranon, euskerak esku hitza integratuta daukan eskultore hitzean. Hiztegiaren kapritxo bada, bai, baina inork esan balio Oteizari. Txaloka hasiko zen, seguru. Genial, genial eginez. Berez, latinezko eskalpera ditzeti dator, eskulpitu. Urratu, arraskatu, grabatu dira eskalpereren adierak, denak ere eskuen ekintzak. Gizakiak pentsatzen badu, eskuak dituelako da. Esaten zuten greziarrak. Pentsamentua eta akzioa biak ustartuz. Txilidak ondo ezagutzen du arte grekoa. Berak aitotzen du, Martin Ugaldiri egin zizkion elkarrezketetan, aitortzen du, zenbat denboraz egontzen Parisen eta zenbat aldiz joaten zen justu museoetara eta justu arte grekoa ikustera. Gero, emaztarekin joan zen
eta joan zen Atenasera eta egin zuen baita ere egonaldi luze bat. Txilidak ondo ezagutzen du arte grekoa, kultura huraxe izan du bere formazio artistikoaren oinarri eta lehen inspirazio iturri. Txilida dio, tengo las manos de ayer, me faltan las de mañana. Marrazki eta grabatu, harrigarria da, esku asko marraztu zuen bizitzan. 300 gora kalkulatuak dituzte adituek. Baina bi eskuak ez baitira berdinak, eta eskuinarekin erraz egiten dena, ia ezinezkoa baita eskerrarekin egitea, eskerra hasi zen entrenatzen. Eskuina alerta egon zedin. Eskuina ez zedin errutinan erori, artegintzaren etxairik maltzurrenean. Bizitza artistikoan ez dago, segurtasuna baino kontu arriskutsuagorik. Olatu indartsu baten berri. Elizak Arantzazuko apostoluak eta hainbat obra ornamental debekatu zituen 1951. Handik 12 bat urtera, apostoluak jarrita eta Txilidaren sarrerako atearekin bukatu zuten Eliza. Baina ordurako, Jainkoa ja apenas aipatzen zen liburu berrietan, euskal liburu berrietan, gero eta jende gutxiago ikusten zen Elizetan. Indarra hartzen doan olatu baten moduan, irudikatu zuen Iñaki Aldekoak, 60ko hamarkada, 68ko belaunaldia liburuan, izeneko liburuan. Olatuak, laizter utzi zuen atzean Salvatore Mitxelenaren guruzbidearen metafora. Kontzilioaren berrikuntzarako deialdiaren efektuetakoa da. Ez noski bilatua. Gizartea laikotzen hastea izan zen sekularizazioaren bidetik. Eliza pobrea denontzat hobea errepertorioan zuela, ekin zion Ezdokamairuk bere ibilbideari, Julen Lekuonaren kantarekin. Eliza pobrea denontzat hobea. Gaur, ez genuko imaginatuko horrelakorik inolako kontzertutan. Burgosko epaiketak itxi zuen 60ko hamarkada. Zurrunbilo politiko-kultural baten bidegurutzean, ilun ikusten zen etorkizun libre baten aukera. 60ko hamarkadan ordea, sekulako suspertze bat ezagutu zuten industriak eta ekonomiak, politikak eta herrigintza deitzen genuen aktivismoak, kulturak eta arteak, industria txikien goraldia, langile mugimendua, etorkinen fenomenoa, askatasunaren aldarri politikoa eta sexuala, armak hartzeko etaren erabakia, salbuespen egoerak eta zentsura, kartzela eta tortura, Vietnameko gerra, 78ko maiatza, utopiaren urteak, euskara batuari ekin zitzaionekoa, ikastolak eta argitaletxe berriak, euskal kantagintza, Burgosko prozesua eta ororen gainetik, diktadura noiz bukatuko, Franco noiz hilko, bizi zen gizarteko parte handi baten antxia. Aipatu fenomeno guztiek osatzen dute garaiaren mural koloretsua. Etzaizkio puska edo tesela ilunak falta. Baina nagusi da aldaketaren nahia. Garai berrien usaina dakarra airea. Horren guztiaren erdian, Oteizak eta Txilidak etengabe unibertsitate falta historikoa seinalatzen dute. Behin eta berriro, gure egoera kultural tristearen arrazoi estrukturaltzat. Txilidak. Esta situación mendicante del vasco, que llenaba las universidades de Zaragoza, Valladolid, Santiago y Salamanca, me parecía entonces, ikasle zenean, un disparate.
ioi monstruoso. Unibertsitaterik gabeko herri baginen, soilik gaztelaniaren tradizioa ezagutzen genuen umezurtz esposituak. Gerra galdu baten minduratik askatu ezinik, amona gaixo dago zen euskararen metafora nagusia. Arkadeari gabea zen euskal kultura. Zulo hartatik irten nahi genuen. Ezin genuen aurrera begiratu gurasoen beginekatuekin. Irauli eta eguneratu beharra geneuzkan begirada, forma eta edukia, estetika eta etika, munduan egoteko modua eta horrekin batera hizkuntza. Providentzialak. Naiz ez txilidak, ez oteizak egiten zuten euskaraz, euskal munduaz eta euskaraz egindako kulturaz interesatu ziren, eta euskaratik zetorren hainbat elementu etniko eta ikonografiko integratu zuten beren ikuspegi estetikoan eta horretan. Euskara izango zen txikia, apala, txiroa, baina behingoagatik ez zen lotsatzekoa. Euskarak interesa sortzen zuen estetikoki, eta orduko hartan, euskarara apostula baino abandonatuago zegoenean historiaren errepide bazterretan, providentziala izan zen guztiz Euskal Herriarentzat eta euskararentzat ikustea bi artista handiren obra eta itzala. Iparrorratza modernitateari begira jarri behar genuela esaten zigun haien lanak. Oteiz eta txilide gabe, oso bestelakoa izango zen, zentzu askotan, 60ko hamarralditik trantzizio bitarteko garaia. Elkarrekin daude, Arantzazun. Parez pare, Donostiako badian. Elkarrekin, Elizbarrutiko museoan. Biek dute obra Tolosan. Elkarrekin eta elkarri begira daude, museoak ekarri digun erakusketa ederrean ere. Tamalez, Oteizaren eta Txilidaren arteko tirabideen irudi desatseginen agustutu zaio beren harremanen irudiari. Baina ohikoa da, bi artista garaikideen artean, eta batez ere oso ambito territorial txiki batean eta kultural txiki batean, bi artista garaikideen artean ertzak eta gaizki ulertuak izatea. Aldi berean, artista bakoitzak badu estimulu sotil berezi bat, ordu arte egindako lana superatzeko. Sarritan, ia oharkabeko kompetentzia psikologiko batean murgilduz bidaide hurbilenerarekin. Oteizari gertatu zitzaion Txilidarekin. Berrikuntzak beti dakar lehia. Nola nahi ere, nireak egiten ditut Martinu Galderen Hablando con Txilida liburuko sagarako hitzak. Bi eskultoreak elkarrizketaratzea zen Ugalderen asmoa. Bila nahi zituen elkarrizketatu eta bi elkarrizketekin osatu liburua. Baina azken momentuan Oteizak atzera egin zuen. Ugaldek hala ere dio, hay, creo yo, la necesidad objetiva de presentar a estos dos grandes escultores vascos al margen de la manera ciertamente degradante en que están tratando de enfrentarlos algunos al aire de este mundo de barruntosas sospechas que estamos malviviendo. Gaur elkarrekin, bihar norbere bidetik, eta baita elkarrengandik urrun ere, biek liluratu zuten garaiura, eta liluratzen gaituzten gaur. Artea, berrikuntza sozialen ardatzean txertatu zuten. Gure begirada estetikoa irauli. Euskal Unibertsitatea errebindikatu behin eta berriz. Gerra osteko etxipenari, itxaropenaren lehioak zabaldu. Gurutze bidea, bide gurutze, desberdinon, elkargune bihurtzen ari zen. Behingoagatik, gugandik beti urruti bilio izen modernitatearen alor batetik, estetikarenetik, zetozkion hausnarketa asko euskal munduari. Hausnarketa asko eta aberatsak euskal munduari.
Estimu irabazten ari zen euskera, bi hizkuntzetan ahulena. Eta behingoagatik, bi artista universal haiek, hain urbil sentituta, arro puntxuko suspirio bat entzun zitzaion jota zegoen hizkuntzari. Profeta eta kulturaltzaile. Arestik, profeta deitu zion poema batean. Zerari? Oteizari? Eta batean artikulu batean berriz, Michelenak akulatzailea Oteizari. Profeta eta akulatzaile. Oteiza, Amerikara joan zenean, 26 urterekin, hango kultura prekolombinoak ezagutzera, laster bueltatzeko asmoa zuen. Espainiako gerrak galera hasi zion. Hala, luzaz bizi izan zuen Hego Amerikako kulturalen influentzia, 1958 arte. Orduan itzuli zen Euskal Herrira. Hego Amerikako artegintza modernoaren parte da Oteiza. Ez soilik Sao Pauloko bienalean irabazitako sari nagusiarengatik. Zeramista gisa egin zuen aurrera, harreman ugariak izan zituen, Hego Amerikako eta Espainiatik exiliora joandako hainbat artista eta idazlerekin. Saiakerak eta artikuluak idatzi zituen bertako egoera artistikoaz. Interpretación estética de la estatuaria megalítica americana. Manifesto artistiko bat, bere garaian, Hego Amerikan, oihartzun handia izan zuena, Carta a los artistas de América, gutunak, iniziatiba artistikoetarako deiak. Euskal Herrien ezagutu genuen artista akulatzailea izan zen Hego Amerikan ere. Hego Amerikako hainbat artistak, Europako artearen influenziatik urrutiratu nahi zuen, deabrutik bezala, eta Amerikako tradizioa indartu. Oteizak ordea, Europako abangoardiaren eta Amerikako tradizioaren txertaketan ikusten zuen aurrera egiteko bidea. Gutxora bera, Picassok Afrikako arteari begiratu zion bezala, edo Gogenek, zerak, etorri zait, Ozeania aldeko lurraldetako arteari begiratu zion bezala. Arte universal baten alde eta Europako abangoarde artistikoa defendatuz, zibilizazio latinoak erosionatuko gabeko kulturen bila zebilen Oteiza. Baina oinarrian, bere asmo benetakoa zen, euskararen antzinako izaera aztertu eta gure errenazimentua sustatzea, bere hitzetan esan da. Etxera itzuli zenean, Agina mendiko kraunletxetan topatu zuen bila zebilena, bere kirriala. Euskal, herrito eta mitoen iturria. Eskulturak egitare utzi eta uko egin zion Europako sarrera emango zion Sao Pauloko trampolinari. Bere proiektu artistikoa, eskulturak usteari eta eskulpitzari usteari, hori pixkat erlatiboa izan da gero bere zer guztian, bere trajektoria guztian, baina, beste horrek emango liguke hitzaldi baterako kontua. Bere proiektu artistikoa zabaltzen hasi zen Oteiza. Bere artegintzei ere, arkitektura, poesia, zinea, beste artegintzei ere, arkitektura, poesia, zinea, arreta eskaintzen. Disiplina artistikoen arteko harremana sustatzen, bere iniziatiba ugarien inguruan. Orobiltzailea izan nahi zuen fronte artistiko, estetiko, kultural, poetiko, politiko bat eratu eta hemengo kultura iraurili nahi zuen. Demagun bai Oteiza. Jose Miguel Barandiaran, Koldo Michelena, Oteiza Tatxilida, Gabriel Aresti, Julio Caro, Gabriel Zelaia, Manuel Okona, Blas de Otero, Agustin Ibarrola, poetak eta hizkuntzalariak, eskulturak eta pintoreak, antropologoak. Noiz izan genuen halako ugaritasun kulturala. Nola irudikatu izen bakar batekin aberastasun hura. 10 urte haietako kultur giroa laburbildu
eta izen bakar bat aukeratu beharko banu, zein? Barandiaran? Oteiza? Michelena? Txilida? Erren geratuko litzateke hautamena. Bat edo beste eginda ere. Ez luk inundik ere islatuko beste gainerakoen aportazioa. Demagun Oteiza. Handia izanik ere, ez du ordezkatzen. Logikoki, Michelenak, Barandiaranek, Arestik, Karo Barojak errepresentatzen dutena. Estetikari buruz egin zuen proposamen orobiltzaileak, protagonismo handia izan zuen beste disiplina artistikoetan. Adibide bat. Oteizaren eskua eta exigentzia estetikoa ikusten genituen Esdok Amairuren sorrerako ikuskizunen atzean. Eszeneratzea, kantua, deklamazioa, koreografia, dantza eta hori guztia txertatzeko moduan. Horixe egia. Baina Oteizaren intuizioak formalki lagundu zezakeen. Baina euskararen inguruko haren hausnarketa eta intuizioak deigarriak izan erren eta asko aberatsak, Oteizaren proposamenak euskara mitifikatu baten gainean eginak ziren. Ez euskararen egoera errealari eta larriari aplikatuak. Baina Oteizaren sedukzioa zegoen. Oteizak 1960an argitaratu zuen Kueskotan den. Gabriel Inzausti poeta eta pentsalariak diskurso utopista deitzen dio Oteizaren jardunari. Un pensamiento sin domesticar, Martínez de Correaran irakasleak. Oteizak Kueskotan de kaleratuta urtebetera, Arestik dio, Arri eta Herri liburuko profetari poema luzean, ez ironiari gabe. Jurri Oteizaren eskultura konprenitzeko, bista luzea behar da. Baina nire poesia konprenitzeko, ez da behar belarri zorrotzik. Agianak listoektzat eskupiltzen zuelako, eta nik tontoentzat eskribitzen dudalako. Gandiagak Arantzasun apostolak lantzen ari delarik. Tiriki-tauki mailuaren hotxa, 16 lantzen ari da Oteiza. Joamari Lekunak, 30 urte geroago, Barandiarani eta Oteizari eskentzen die mimodramak eta ikonoak poesia liburua. Ta bertan dio, sinisteen kulturan, Barandiara, eta euskal estetikan, Oteiza, zeini berea zordiedana eskertuz. Biak elkartzen ditu bere poesi liburuan eta biei eskentzen die liburua. Oteizari egindako estimu aitorpen asko dago orduko euskal poeten obretan. Liburaturen artean zegoen Xaiberlete ere. Bera ere seduktorea, Oteiza bezala. Hala aitortzen du abestitzak eta poema kantatuak liburuan. Gaztetan, existentzialitzen nintzen. Baina bestelako influentzia estetiko eta filosofikoak ere banituen. Adibidez, Oteizaren Kueskotan den liburuak. Ark, erabat trastornatuta utzi ninduen. Esdok Amairuk Irunen emandako ikuskizun bat. Ordurako, talde arrakastatsuak bere ganatua ditu Oteizak iradokitako hainbat elementu estetiko. Jorge Oteiza, gortinen atzean, oso urduri. Aur bat, zapata berriekin ematen omen zuen, hala dioletek. Arratzalde hartan bertan, Agina Mendira joateko aukere izan zuten. Agina Mendira joateko aukere izan zuten, bildurtu egin naiz, niri esalakoan. Oso abila bainaiz. Horrelakoetan. Agina Mendira joateko aukere izan zuten, Oteizak egindako Aita Donostiaren omenezko lana ikustera. Oteiza bera zuten gidari. Ilunabar hartakoa mirarizko momentu eder bat izan omentzen leterentzat. Eta dio, enkantamendu bereziz betea eta aizearen xuxurlaren erdian, bazirudien Oteizaren beraren hitzak
haiek gero eta biguinago, emeago, goxeago irteten zirela haren Espainetatik. Zeren kontua baita, Oteizak, zakar fama zeukan arren, ondo zekiela jendea bere jardunera erakartzen eta biltzen. Zeren kontua baita, Kuoskotan den saiakerak sekulako arrakasta izan zuela bere garaian, eta sekulako harridura eta lilura eta xarma eragin zituela garaiko poeta, antzerkigile, musikari eta euskaltzale askoren artean. Esplosiboa zen eskultorearen hizketa modua, gorputz guztiarekin adierazia. Tertuliak ideen burua zorabio batean usten zuen 11 ideia eta estimulurekin. Entzuleari barrena ustu balioa zela. Iruditzen zitzaidan niri, haren kemenak gurea xurgatzen zuela. Publikoa behar zuen. Entzuleak zituen bere energiaren dinamoa. Berandu konturatu nintzen horretaz. Baina behin eta maiz, bere proiektu eta iniziatibak betetzen ez zirenean, jende askok bizkarra erakusten ziolako, Javier Manzanos kritikoak esandakoa gertatzen zitzaion artistaren dinamoari. Oteiza buscaba el éxito y cuando estaba cerca de alcanzarlo, él mismo provocaba el fracaso. Katilina, noiz arte abausatuko duzu gure pazientziaz? Hori galdetuz, hasten du Zizeronek bere Kuoskotan den diskursua Katilina senadorearen kontra. Katilina sari da Zizeron, baina nor da edo zer da Oteizaren izen bereko saiakeraren atzean dagoena. Nor da edo zer da gure pazientziaz abusatzen ari zena? Frankismoa da? Eliza da? Kultura bost axola zaion euskal burgesia da? Gauza bat etengabe salatzen duena nezerak? Oteizak. Historia da? Zeinak unibertsitate bat ukatu baitigu mendeetan? Oteizak eta Txilidak oso ondo ezagutzen zuten Barandiaranen El Mundo e la Mente Popular Vasca. 1960an argitaratua eta Kuoskotan den 1963an, 3 urte beranduago. Oriotarraren Kuoskotan den saiakerak azpititulu bat darama niri deigarria egiten zaidana. Ensayo de interpretación estética del alma vasca. Neri, Barandiaranen izenburua oroitarazten dit. Baina Barandiaranek mente jarri duen tokian, El Mundo e la Mente vasca, baina Barandiaranek mente jarri duen tokian, alma jarri du Oteizak. Eta popular kendu, mente popular vasca, eta hor popular kendu. Barandiaranen mente euskaldun arrunten popular mundua ikusteko eta munduan egoteko modua da. Eta liburuan deskribatzen duena modu hori da. Deskribagarria da kosmobizio hori. Euskaldunen hizkuntzan dago, ohituretan dago, errituetan dago. Oteizaren alma ordea, horren guztiaren eta gehiagoren mami espirituala litzateke. Popular baino jasoa, desentez jasoagoa. Tamalez, ezin da deskribatu alima hori zer eta nolakoa den. Oteizaren diskursoko musikak liluratu egiten du, baina ez du letrarik. Kronletxetan egiten edo zuten mintzori gabe, ezin letrarik izan. Oteiza, eta ezin dugu ahaztu, kontu hauetan, estetikatik ari zen, eta estetikaren mundura hurbildu nahi gintuen. Ta dio, la imaginación vasca está más cerca de la imaginación artística que de la lógica del pensamiento racional. Barandiaranek datu zehatzen deskribapena eta empirismoa jartzen zituen tokian, Oteizak bere tesira ekarri nahi zuen errealitatea.
Nuestro escritor, ahí da euskal idazlez, oro har. Nuestro escritor, que ha escrito cultamente, lo ha hecho copiando una estética clasicista y contraria prestada desde el francés y el castellano. No tenemos escritores vascos, porque no es suficiente escribir en vasco, porque ni el propio idioma vasco se salva no escribiendo, no creando, no pensando con estilo vasco. Zer da ordea euskal estiloan pentsatzea? Baroja dio, eta iturria hemendik datorkigu. Baroja dio, desde un punto psicológico, la sintaxis que emplea cada uno es una consecuencia de su raza y de su cultura. Eta horregatik desberdintzen du bere literatura beste 98ko belaunaldiko beste idazleen literaturatik. Oteiza dio, Xabier Letek egin zion elkarrizketa batean eta oso gutxi ezagutzen den elkarrizketa batean. Aldizkaria zen, garaia aldizkarian egindakoan. Euskaragatik ari da. Sé que no llegaría a hablarlo bien. No quiero ser euskaldun berri. Los encuentro atontados. No viven dentro del euskera. Yo sí vivo dentro, aunque no pueda deciros lo que quiero. Amo tanto al euskera que yo solo sé que mi euskera solo se aprende en la teta de la madre. Yo no he tenido esa fortuna. Dejadme en paz. Oteizak, berak, koskotan denen dio. Tenemos dos almas. Bat, latín kulturarena eta bestia euskararena. Tenemos dos almas, dos historias, dos culturas vivas. Y aunque solo queramos viva la última, cultura latino alegia, su historia no se explica por ella sola, si no contamos con nuestro íntimo estilo, Euskal Arima alegia, que no se ha borrado todavía. Txilida dio, beraldetik, mi lenguaje, y fíjate en mis trabajos con el de hierro a partir del jarriak, es vasco. Ohartu, Txilida bereizi egiten duela, eta esaten duela lenguaje, komunikatzeko gaitasuna, eta ez lengua. Nestor Basterretxe berriz dio, mi euskera está en mis esculturas. Estilo baskoa. Esango nuke, Michelena eta Aresti laster jabetu zirela Oteizaren bidearen arriskuaz. Definitu ezin zen estilo basko batean idatzi behar genuen euskal idazleok. Baina horretarako nahiko berandu zen. Euskaraz ari ginelarik, ez ginen gai nonbait, Barojak eta Oteiza berak lortu zutena egiteko. Gazteleran ari zilarik, estilo baskoan mintzatzen omen ziren. Bat nobeletan, Oteiza eskulturen bidez, eta guk ezen genuen hori lortu euskaraz. Hori esateraino ez da iristen Oteiza, baina barruan, bere diskursoaren barruan dago. Michelenaren eta Arestiren Oteizaren ganako estetismoaren eta ironiaren arrazoi nagusia euskarari buruzkoa zen noski. Oteizaren diskursoa metafisikoa iruditzen zitzaien. Euskal Arimari buruzko jarduna ia esoterikoa. Eguneroko errealitatearekin zerikusi gutxi zuena. Euskararen balioa soilik elukubrazioetarako erabiltzea ez zen Arestiren bidea, are gutxiago Michelenarena. Harribitxi estetiko baten bila zebilen Oteiza iraganean. Michelenak eta Arestik ordea, euskararen beraren etorkizuna zuten kezka eta akulu. Buruan hiltzatuta balute bezala, Maria Zambranok idatzitakoa. Nik askotan aipatzen dudan paragrafo bada, niretzat, nik euskarari buruz eta euskararen desarrollari buruz, eta nik maite dudan hizkuntzaren nolakoari buruz, nolakoa bilatu dudan definiziorik onena. Mantxo irakurtzen aleginduko naiz, oso laburrean asko esaten du eta. Kultura batek bere indarra erakusten du, ezertan nabarmendu gabeko hizkuntza baten hiztun anonimoek natural erakusten dutenean
munduan egoteko forma bat. Forma horren esklabo izan gabe. Natural, munduan egoteko forma bat, forma horren esklabo izan gabe. Munduan naturaltasunez egotea eta mundualdia naturaltasunez egitea. Horra helburu polit bat. Baina Barojak eta Oteizak ba omen dutena estilo baskoa euskal idazleok ezin dugu nonbait lortu hizkuntzarekin dugun itunetik eta eguneroko bizitzarako balio digun erabilera naturaletik. Auzi baten gaizki ulertzeen muinetako bat. Garai hartan, eta oso importante izan zen euskal kulturan, garai hartan sekulako debate eta beroaldiak eragin zituen estilo baskoaren auziak. Haren oihartzuna ez da guztiz itzali. Arazoaren atzean badira noski, identitatearekin zerikusia duten kontu ideologikoak. Baina esango nuke, debatearen oinarrian bazegoela eta badagoela gaizki ulertze terminologiko bat. Gaztelaniaz eta euskeraz, hitz batzuk baditugu, ematen dutenak gauza bera adierazten dutela eta ez dutenak adierazten esparru semantiko zabalagoa dutenak alde batean eta bestean. Berehala ulertuko duzute. Baskismoa eta euskalduntasuna desberdindu. Baskismo esaten dugunen erderaz, ez da euskalduntasunaren pare. Ez dira sinonimoak. Estilo euskalduna eta estilo basko bereizi. Euskalduna eta basko adjektiboen eremua ez baita beti bera. Euskaraz idazten dena eta gaztelaniaz idatzitakoa apal desberdinetan katalogatu, frantsesarekin eta italierarekin egiten dugun bestela. Bi hizkuntzen herriak gera, eta elipagaldera pasatzen baldin bagera, 3 hizkuntzen herri gera, bi hizkuntzak, bi literatura, bi sistema, bi aukera artistikotzat hartu. Elkarren ondoan, bizi. Lur berean egiten baitute lan. Berdintxoa dituzte kezka estetikoak, baina ez urdura eta eragin linguistiko desberdinarekin. Horraino, iristen zaineri, auzioni buruzko jakituri guztia. Lizardiren lehioa. Txilidak ez du teorizatzen Unamunok, Barojak eta Oteizak egin zuten bezala. Eta bere mugen berri ematen dio Martinu Galderi. No hablo euskera como debiera. He tenido esta carencia desde niño en San Sebastián. Eta Ugalde galdetzen dionian, zein mailatan funtzionatzen dion euskaltasunak, lo basko galdetzen dio cómo te funciona, ez dakit nola galdetzen dio lo basko, galdetzen dio Ugaldek, Txilidak aitortzen dio. No creo que haya intervenido mi voluntad. Lo que ocurre es que yo soy vasco y me sale el trabajo con esos rasgos. Lo único en que me he empeñado yo es en ser auténtico. Y el ser auténtico mío es hacer arte vasco. No tuve plenamente conciencia de serlo hasta mi vuelta de París. Comprendí que yo era un árbol del país. Me di cuenta de mi situación en el mundo. No sé en qué sentido expresarlo, existencial, político, social, no sé. Pero ahí estoy yo. Yo pertenezco a esto. Ez gutxiago eta ez gehiago. Eta orrialde batzuk geroago. Me parece importante, fundamental, que seamos nosotros mismos, los vascos, los que estudiemos y escribamos nuestra propia historia. 10 bat urte pasatxoko salto egingo dut. 2 hamarkadetaz buruz ari gera, 80ko hamarkadara pasako naiz. 83. urtera. Mende erdi da, Lizardi hiltzela. Tolosako eta Zarauzko udalak hainbat ekitaldi prestatzen ari ziren poetaren omenez. Jesus Uria eta argazkilariak lagun gintuen Txilidetani eta bera jarri gintuen harremanetan. Txilidak eskultura bat egin nahi zuelako Lizardiren omenez eta iniziatiba propioz. Eta nahi zuen zebide hartu eta bar.
eta ze bide hartu horretaz aparte, eta bereziki, poetaren berri jaken nahi zuen galdera asko egin zizkidan. Eta, lehendabiziko bileran, bihotz begietan poema liburua pasatuko niola agindu nion, eta Uriarteren bidez helarazi nion. Handik astebetera bildu ginen berriro. Azpimarrez betea zeukan liburua. Eta Parisko Txolarrea, Lizardiren Parisko Txolarrea poemako esaldi bat erakutsi zidan. Leihoak lauso dira eguraldiaren antzo. Eguraldia lauso, leihoak ere lauso. Leihoa begiradaren metafora. Eguraldiak, barroko trenpuak, begirada aldatzen duela esan, eta leihoa ahoskatu zuen bizpairutan. Hitzaren musikaltasunak lehiuratu balu ezela. Laster, ahoskatzen ari zen hitza burdin bihurtu zuen. Eta ordutik, leihoa izeneko eskultura eder bat dago Tolosan, Txilidak herriari oparitua. Eta, zera baten tartetxo labur bat egingo dut, bakabakekan azpimarratzeko, bi eskultoreek zutela doain bat aman komunean, eta zan biak zirela oso eskuzabalak. Mintza dadila obra. Laizte bukatzen duten. Uste nun... Bai, bueno... Bai, azken kontu bat importante dena, eta laburbildu egingo dut. Txilidak fortuna handia izan zuen Heidegger ezagutu zuenean. Bueno, lehendikan baita ere izan zituen galerietako ezagutu zuen galerietako jendea, eta bar, eta bere bidea egiteko orduan. Baina, artistak bere izten dira diskursoa dutenak, diskurso laburra baina zuzena dutenak, eta diskursorik gabeak. Eta, bueno, arteak funtzionatzen die, baina diskursorik ez dutena beraiek, eta ez dakite esplikatzen. Eta orduan diote, bueno, obra mintza dedila, beak, ja, hortxe dago, eta ez da ja nirea, zuena da, eta mintza dadila, eta mintza zaitezte zuek ere, obran ikusten dezutenaz, eta autonomia hori eman. Ote izazan alderantziz, justu dena esplikatu behar zuena, eta bere obraz ez zuen gehiagi hitz egiten, baina bai arteaz eta artzeak izan behar zuenaz eta bar. Txilida berriz asko zerezeragoa zan, kontu hontan apalagoa zan. Neurri batean, Heidegger ezagutu zuen arte, eta harren espazioari buruzko liburua ilustratu zuen arte. Eta bere Heideggerren arteari buruzko liburu ederra irakurri zuen arte. Eta bere diskursoa orduntxe pixka bat egiten da sendoagoa. Bere eskulturak sendotasuna hasiera-hasieratik du. Baina, gero hartaz hitz egiteko garaian dauka beste maila bat. Baina, aipatzen nahi nuena da. Oteizak, Sao Pauloko sariaren ondoren, eta lehen aitatu dut, ura ez aprobetxatu izanaz, oi hartzuna Europan nor izateko, ez du izango horregatik lan egiteari, lan artistiok egiteari usten dionean, ez du izango oi hartzunik, ze hemen erabat inbolukatuta dagoelako bere proiektuekin eta bar, eta desentenditu egiten delako, proiezio horretaz neurri batean bentsat desentenditu egiten delako, eta Oteiza berriz, zirkustantzi personalengatik eta bizitzaren kasualitateen da norbera bilatzen duen kontuengatik izan zuen Txilidak
askoz ere, eta du, gora indikan ere, proiezioa askoz ere gehiago Oteiza baino. Nik apustu egiten hasiko banintz zerak asunto hontaz, edo nik erabakitzerik banu, zerak influentziak nolako izan behar luketen biak, nik parez pare jartzeko aldeko izango nitzateke, baina egia dena da gaurko artegintzan Txili da konsideratuagoa dela Oteiza baino. Eta ez Oteizaren obra behar bezala ezagutzen dutelako, baizik eta Oteizaren obra berez, hain zuzen ere, Oteizaren obra behar bezala ezagutzen ez dutelako. Ezagutzen dute gehiago personajea, haren lana baino. Eta nik uste dut, Euskaldun askori ere, gertatzen zaigula, Oteizarekin personajea gehiago apostoloak enduta, personajea gehiago ezagutzen dugula zera baino, bere obra baino. Eta Txiliaren kasuan berriz, personajea oso gutxi ezagutzen dugu, odo, ez dugu ezagutzen Oteizarena bezala, eta alderantziz bere obra bai, mila konturengatik ezagure egiten zaigu. Eta ze diferentzi egoten den askotan artisten historian gauzak nola korapilatzen diren zirkunstantzia horietan eta gero gure konsiderazioa ere nola aldatzen den. Eta nola egiten ditugun juizioak askotan obra ezagutu gabe eta beste elementu batzuk korapilatzen direlako. Eta hauek ziren gutxora bera azkenen esan behar nituenak, eta hemen bukatuko dut, ez nun uste, hain berandu zenik, abixatu besterik etzen du. Entzuten gustora egon naiz, eta nik entzungo nuke bukaera ere. Gustora egon garala uste dut. Eskerrik asko. Ez dakit hemen esatekorik dugun. Bueno, ni entzuten ari nintzala, Angel entzuten ari nintzala, uste dut ikusi ditugula hitzekin egiten dituen joko horiek, ez? Beti egiten dituen hitzekin joko horiek, eskua aipatu duzu, bide gurutzea, gurutzbidea, eta buruetorri zait, ez dakit, berezko zera izan da, hitzekin ere ze alde dagon Oteiza eta Txiden artean, ez? Esan duzu artista eta pertsonaia, ez? Oteizak hitz egin zuen asko, idatzi, bere eta Txida berriz isilagoa, ez? Orduan hor, zera bat egin duzu olako iruki bat, hitzak, ez dut esango mutuak direnik, ez dira mutuak izan Txida, ez da esan mutua inondik inora, baina badago hor, espresioa edo erakusteko momentuan oso jarrera ezberdinak izan dituztela, ez? Ez dakizuk ze iritzi duzu. Tratatu nituen momentu batean aitatu dut Oteizaren gandik zerak, Oteizarekinik harreman hona izan nuen, bukaera arte, baina eta gero gainera zarautza bizitzetu zenean, areago, etengabe oso sarri elkarri ikusten genuen, eta eta ketalte baldazko, zaztaztak izan, gauz horiek, baina pixkat erreparoa ematen zidan, oso esatu egiten zen, txurgatu egiten zintun, eta ezin zinen indiferente geratu hainbeste, tempora bal bezalako ezalako, ez? Eta batez ere gaztetan gertatzen zitzaidan hori, ez? Eta Txili da berriz, tratuan eta zerak zen beste oso jarrera, Oteizarentzako ez zegoen konversazioa besterik. Bere mundu hori zan, eta zera berriz, nik ezagutu nuen Txili da berriz, zen mila edo gauza askotaz hitz egiteko eta beste gauza askotaz, nolabait personajea baino gehiago, persona normal bat zen, eta beste berrituta zegoen personaje bat. Nik uste dut, Oteizak personaje bat eraiki zuela bere nortasunaren gainean. Eta beste berriz ez zuela horrelakorik, nik ez dut Txilidarengan personaje bat ikusten. Eta aitortu behar dizut, hau idazten ari nintzela, eta zerak eskulturan esku hitza sartzen dela konturatu nintzenean,
parrezka hasi nintzela nire buruarekin imaginatuz gero kontatu duguna, zerak nola, genial, ze behin zerak nola da hori hileta batean geunden, eta elkarren ondoan tokatu zitzaigun. Eta nun, Oteizari, zerak eman zion. Mareo batek eman zion, eta hurbilik gendenak lagunde genion kanporaino, eta antxe ontzan da, no, dejadme en paz, no pasa nada, no, me pasa muchas veces, eta antxe, ni beraekin nengoen, beste ere zabat, herriko meiku bat ere hiletan zan eta etorri zan baiteraten ditzea, eta hola. Eta nik animatzeko esan nien. ¿Sabes que el día pasado estuve pensando en ti? Esan nion. Mira, estoy haciendo un recuento orduan gazteagoan nintzen, bestela giro berandoak ginen esango. En una lista de palabras del euskera del cuerpo, eta sobre el cuerpo, que tienen que ver con el espacio. Al hablar del espacio. Eta goatzen naiz, hitz batekin, gibela, eta atzekaldeari ditze diogu. Orduan, beste askotan erabiltzen hori, genial, pasazizkitzaizkion. Zaguzak, eta me tienes que llamar, tenemos que estar ez dakiz eta. Egin diat, nik esfagiratu nahi, nun pizka bat eta zerak. Eta, bueno, holako izan, tormentosoa zan, zerak, edo bezala. Txilida ez bezala, txilida zan, esaten bezala sentidu hortan, ez besti etzalako, baina ez esaten bata bestearen diferentziak, baina diferentziak nabarmentzeko, pixkat, kaballero bazan, tratuan, eta bar, eta beste ezala bat zuen harremanetarako, eta baita ere hurbilagoa, neurri berean. Ematen du ezetz, txilidak hotzago izan behar zula eta urrutiragoa, eta bar, eta nik ezagutu nagatik ebentzaten niri oso hurbila egin zitzaidan, zerak, eta oso, zerak, bai, hori, hurbila. Ez dakit. Bueno, nik azken hausnarketa bat egingo nuke. Aber Angelek, testu inguru bat garai batera eraman gaitu, ez? Oso polita izan da zure hitzekin bidaia egitea, entzuten bidaia egitea. Eta nolabait pertsonaia asko aipatu dituzu, giro horretan egon diren pertsonaia asko, konstelazio moduko bat da, ez? Eta hor euskera ere oso presente, euskaltasuna lo basko eta euskaltasuna nola lotu, nola interpretatu. Eta asko izanik, konstelazio bat izanik, eta beste eragile batzuk egonda, beste artista batzuk egonda, beste idazle, literatura, eta euren artean zelako zubiak eta sareak egon diran ikusita, ez da ba, Oteiza eta Txillida zergaitik ikusten dira horren nabarmen, eta zergaitik azkenean bien arteko konparazio bat ere iristen garan. Ez dakit horrela dan, edo nire pertzepzioa dan, edo... Nik uste dut, garai hartatik datorren irudi badala ez, eta, gero esan dudan debate hori, euskararen inguruko debate hori eta Txillida, debate hortatik libre geratzen da, zerak Nestor edo zerak ez bezala, eta beste hainbat eta hainbat artista plastiko bezala, hor debatea, importante bat egontzan. Baina hor badago elementu bat. Niretzat, beste hamarkada batean datorrena, 80ekoan edo, ez naiz ondo gogoratzen, zein urtetan hiltzen Barandiaran. 80ko hamarkadaren bukaeran, bai, eta 80 hasieran. Hor, kokatuko nuke, gutxi gura bera. Eta, atango hileta. Hileta hartan zegoen jendea ditutile klas. Euskal Herriko representazio
representazio bat oso koloretsua zentzurik onenean. Zentzurik onenean. Desberdinen artean, elkar agurtuz, elkar, zeratuz, eta ataunen hiletan bildu zen jendea. Eta niretzat, momentu hori, da nolabait ilustratzen duen momentu bat, bukatu dela garai bat. Bukatu dela nolabait erdal kulturaren eta euskal kulturaren beste ambitoetan, ez literaturan, beste ambitoetan ere, euskal kulturaren da erdal kulturaren arteko harreman ondo korritzen duen harreman bat, hor eten bat gertatzen dela, hor adierazten dela, horren ondoren adierazten dela, eten bat gertatu dela bi kulturen artean. Julio Caroren kasuan, handikan gutxire hiltzen da, eta ez da gauza bera gertatzen ja. Ja, Julio Caro beste mundu batekoa da. Erdal mundukoa da, euskal mundukoaren perspektibatik begiratuta. Neri noski atentzioa dituzidan nezerak Barandiarenen kasuan, ja ordurako gure egoera tristetzen eta beltzen ez hasita bizik eta ja tristea eta oso beltza zen, baina huo izan zela azkeneko momentuan nolabait pluraltasunarrek manifestatu zuena nobaiten euskaldun baten ganako estimua, modu horretan Barandiarenen estimua zeratu zenean. Julio Caroren nian izan nintzen, baita ere, eta han etzan horrelakorik gertatzen. Gauzak horrela dira, historiko gala dira, baina hor nik uste dut gertatu dela, zerak eta, niri behintzat, nabarmena egiten zait, hori esitzen dela. Eta hizkuntzak banatzen gaituela, eta ez praktikaren gatik baino gehiago ideologiaren gatik banatzen gaituela. Baina, epin, horregatik leheno zerak Zambranoren testua irakurtzen duenean jarri eta arreta hori, zerak, hizkuntzak ez baitira apartatzeko, bezik eta justu bere funtzioa beste bada, ez? Baina, eta hori esaten ari naizenean, esaten ari naiz, ez da nik zeraken mea kulpa egiten ari edo gure buruari, gizartearen arazo bada, ez da gizartearen parte baten arazoak errekan gizartearen arazoa. Nik eskatuko nizuke mesedez pizkat gehiago argitzea justu Maria Zambranoren zita hoi. Ez nuen ezautzen eta atentzioa ditu nau. Gutxi gora bera esan dezuna izan du da, Maria Zambranok esaten digula alde batetikan, osea, hizkuntzak edo kulturak ematen digula ikuspuntu eta izateko munduan izateko modu bat, bino gero naturaltasuna sartzen zuen horrez, bino naturaltasunez egin beharreko bete beharroi, ez dut oso ondo ulertu. Pizka eta azalduko zenuke mesedez. Munduan izateko era demostratua dago, zerak ez duela hizkuntzak bakarrik ematen. Eta orduan eta gizarte kohesionatua eta orduan eta identidadea nolabait markatuago baino ezagunagoa eta jabeagoa geran neurrian identidadearena eta hori partekatzeko neurrian orduan eta elkar bizitza askoz ere naturalagoa egiten da. Azkenean, Maria Zambranok esaten duena hori da modu natural batean bizitzea eta norbera bere hizkuntzaren ari denean ez izatea hizkuntzaren morroi baizik eta hori hizkuntza baliagarri zerak.
beste modu batera esango dizut. A ber, hizkuntzak ni ez nau behar. Hizkuntza dago, eta nire beharrik ez du. Ni naiz hizkuntza behar duena. Eta orain esaten dizudanean hau, esaten dizut. Idazle moduan eta sortzaile moduan eta bar, nik behar dut hizkuntza. Eta behar dudan hizkuntza hori euskara da. Baina horrek esan nahi du, horrek ez du esan nahi, nik behar ez dudanik gaztelania. Ze baita ere, gaztelania da nire hizkuntza zibil neurrian. Ez sortzaile moduan, baina bai gizarte baten parte moduan. Beraz, bi hizkuntza dira, modu oso desberdin batean, bi hizkuntza dira nereak. Baina nik esaten dudanean, euskal idazle moduan, esaten dudanean, esaten ari naiz baita ere, hizkuntza sentitzen duen guztiak, hizkuntza nagusi, propio, natural, etxeko, lagun arteko, eta hori guztia duena da. Nire hizkuntza hau da, eta baita ere badaukat sozialki beste hizkuntza bat partekatzen dudana nire herritarrekin. Ze herritarrak gera lurralde berekoak gera herritarrak. Hori litzateke gutxo gara bera, ez dakit erantzuten dizudan zure zerari. Bai. Ja. Bai. Nire ustetan hizkuntza beti naturala izango da. Bai. Naturala baldin bada, ez baldin bada hizkuntza artifizial bat, norbaitek sortu duna eta gero ikasten du. Ja. Baina hizkuntzak baldin badaka historia bat, naturala da. Bai. Eta gero beharroi aipatu dezuna, ez dakit, no, gutxi gora bera, bai, erantzun duzu, bino, ez nun ulertzen naturaltasuna nola dakan, zuk aipatu dezu, zita hoi oso garrantzitsua bezala. Eta irakurrizu oso mantxo. Eta ni asko fijatu naz, eta ez nun ulertzen. A ber, bai. Oain hartzen naiz zertaz ari zeran. Naturaltasuna, ez da, hizkuntza baten naturaltasuna eskatzea, ez da bertsolari baten naturaltasuna edo berez irtetzen zaizun zerbait. Baizik eta zurea da, eta oharkabean zurea da, eta besterik ez du. Ez dizu, ez da galderak egitea ere eskatzen. Ze gura bera evidente bat delako. Txikitatik ezagutzen duzu, edo gero ikasi baldin bazu ere bizitzen zirkunstantziek eraman zaituzte zure hizkuntza nagusi izatea, eta hori aldan naturalen eramatea. Ez karga bat bezala, edo ez hori hizkuntza erabat jainkotuz eta erabat, ez dakit, mitifikatuz eta bar, modu natural batean. Hizkuntza guztiak dituzten mekanismo berdintxoa dituzte eta harima berdintxoa dituzte. Ez dago batetik bestera, gero, boterearekin lortutako gainontzeko guztiak, horiek historia dira. Baina hizkuntza berarekin zer ikusiak ez dutenak. Horregatik esaten nuen, hizkuntza ni ez nau behar, ni behar dut hizkuntza. Eta nik, gure kasu sozialean behar ditut. Modu desberdinean, baina behar ditut bilak. Eta bilak aldan naturalen egiten. Aldan natural ez egiten, baizik eta hartzen eta konsideratzen. Oan bai, ja bai. Bueno, konsiderazio bat, bi autore hoien artean, eta nik ikusiko nuke osagarri bezala, ez da, biak osagarri bezala. Eta kontesto filosofiko batean jartzeko, alde batetik, Sartre aipatuko nuke, beraz, izatea eta ezereza, lettre eleneant, bai, alde batetik, bestaldetik, Heidegger aipatu duzu, liburu hortan, bertan, elkarrizketa horretan,
ustoan hitz egiten ari zaretena, eta lotura bat egiteko Kronletxaren utxunearekin. Hau da, zuzara, historia honen protagonista bat, handu, zuze horre, euskeraren garapenerako, beraz, utxune estetiko herri bezala eta Kronletx horretan, zuzara protagonista bat, betetzen ari zarena etorkizuneko, geurtz etorkizuneko errealitate horretan, ez da? Baina, bueno, bukatzeko, Heideggerrek bere Sein und Zeit, denbora, beraz, alde batetikan izatea eta denbora, bai? Sartrek izatea eta ezereza, Oteizak utxa sartzen du, utxa ez da ezereza. Baizik, Kronletxaren zirkuluaren betetzeko, kulturalki etorkizuneko geratzen zaiguna, hain zuzen, bi artista horiek ere oso aintzat harturik, beraz, betetzea ez bakarrikan estetikoki, baizikan filosofikoki ere, eta bestaldetikan nik esango nuke, etiko, erligiosoki ere bai. Beraz, etorkizuneko judeo-kristautasunaren ikuspegitikan datorrena, hor bizi gara oraindikan, bere krisi jainkoaren eriotzaren krisi handi horrekin, laizismo batean, eta bar, eta pietateak zer esan nahi du? Arantzazuko pietateak utxune batekin daude, apostolo guztiak, utxune erligioso izugarria bizi dugu orain, bai? Bestaldetikan daukagu ama lurraren konzeptua, ama hizkuntzaren konzeptua, ama nazioa eta amerria, ez bakarrikan aberria, eta ama jainkosa, kultura primitiboetan zeudena matriarkatotikan aruntzago eta badago erligiosoki pensatzeko hor feminidade aldetikan, ekologismo aldetik, ekofeminismo aldetik, amatasunak eta Oteizak, bueno, eta pixkat betetzeko aginako Kronletxa, aita Donosteri eskenitako Kronletxaren zirkulua osatzeko egi erlatiboekin. Horizonte bat erekitzen du, honet denak, zer iruditzen? Baina gauza asko esan dituzu, baina nizketan ari zinela, nire bura bi edo hiru gauzetara joan da, baina bat nik aitature egin ez dudana, eta oso gutxi aipatzen dena, eta da, Oteizaren kasuan, Oteizak poeta bazala. Oteizak oso poesia ona egin zuela. Gertatzen dena da, oso garaiko poesia egin zuela, eta gaur oso estraño egiten da bere poesia. Eta beti aipatzen ditugu, bi liburu zerak ejerzizio espiritualak eta zerak eta askotan den, baina bere poesia ez dugu agertzen, zehatzen aztertzen. Eta bere poesia horretan daude elementu oso importanteak zuko aitatu dituzun horietan, horiei buruz. Eta hutsarena da bat, amatasunarena da beste bat, eta nik Arantzazuko zerak amabegin hori edo zera hori, pietate hori ikusten dudan aldiro, zerak zerura begiratzeko modua ez da, denok daukagun amabegin baten irudi bat, baizik eta da, nolabait, Kristo gurutzean egiten duen oiura aitari eskatzen haste zaionean, argibideak eskatzen ari zaionean, Oteizak postura hortan bertan jartzen du Jesusen ama, nolabait zerura esplikazio batzuk eskatuz
berak daukan oinazeari semea galtzeagatik. Ni beti hala interpretatu izan dut. Eta zergatik interpretatzen dut hori horrela, ba hori, Oteizak pistak ematen dituelako modu horretan zeratuta. Ikusten ez dudana da, behin ere ikusi ez dudana da, Ama Berginak eskuak edo eskuak hemen direnak edo oso zeratuta dauzkala, oso agarrotatuta bezala edo dauzkala. Eta, bueno, hortaraino ez naiz iristen, baina beste horretan bai. Nolabait egiten dut zuk esandakoari, porque ez da hainbeste ados egotea edo ez egotea, baizik eta da partizipatzea zerak nolabait inguruko pentsamentu horiek. Bai. Bueno, hitzaldia hasi duzunean esan duzu eragiten dizun zirrarari buruz ez duzula hitz egingo, arteak eragiten dizun zirrarari buruz hemen, zeo zertxu esan duzu. Bueno, besterik gabe, nik uste dute amaitutzat emango dugula, berriz ere eskerrak eman nahi dizkizutan, Angel. Eskerrik asko, gure gonbitea onartu duzulako, bidaia hau proposatu diguzulako, eta eskerrik asko hemen etorri zareten guztioi ere. Ba, mila esker.